Kaixo Denai Londresetik. Ni Gareth Nice. Hello everyone from London, I'm Gareth. That was a bit of Basque. Hey, I've been asked to take part in a Basque television programme at the end of August, and you may know I'm a long-term Basque learner, so I've decided to take advantage of this as a sort of goal and spend the next 4 weeks ramping up my work on the Basque, and I'm going to post weekly videos of that in addition to the normal fare on the channel, just to let people see my progress. If you're interested as a Basque learner, or if you yourself are struggling and have been struggling for several years with the language and you're at the sort of upper beginner, lower intermediate level, then I think you'll be able to relate. Now straight into the first of my upcoming weekly attempts to speak some Basque. Londrestik denai. Ni Gareth Nice, ni duela bost urte euskara ikasten hasi nuen, eta hortik jarraitzen ari naiz hizkuntzekin. Abuztuan aurten pixka bat lan gehiegi egin nahi nuke. Abuztuan bukatzean Euskal Telebizo saia parte hartzuko dut. Talde bat Euskal Herriatik Londresera joango da, nirekin eta besteekin ere film edo saia bat egitera. Pentsatzen dut tema euskaldun atzerriterak eta haien bizitzea izango dela. Ni idea desberdinak esan nizkien eta pentsatzen dut nire ideak gustatzen zizkien eta guk bai leku desberdinetan Londresen film egiteko dugu. Abuztuan horrengo 4 asteetan nik irakaslea desberdinekin Skypen bidez elkarrizketa praktikoa egingo nahi ditut. Bost aldiz astero, berbada 30 edo 40 minutua. Egunero ere, bost aldiz astean, ere bakarrik ikasi nahi dut. Nire liburuekin, adibidez bakarkarekin, laugarrena, ere nire materialekin, abearen materialekin, eta ere liburua berriarekin hasiko nahi dut. Arian bi bat liburuekin lan egiten nahi nuke. Ere inglesez noski liburu honekin jarraituko dut, Kingaren Basque Language liburuekin, eta ere noski oso ezaguna liburu batekin, Basque, Colloquial Basque, Alan Kingaren eta Begotsu elordiaren liburuekin lan egiteko dut. Nire helburua abuztuan hori da.
Grammatikoa strukturak hobe jakitzea eta gero nire hitz asko berriak ikustea. Ni pentsatzen dut nire ni ez asko, ez hitzerik asko egiten, jakin dakit, eta horregatik dazkit, eta horregatik bai, hitz gehiago olortzen eta jakin nahi nituzke. Berriro arte bat aste, video bat berria bat egingo dut, eta ikusi arte. Gero arte, agur.